Joan den igandean Gasteizen Euskadiko lehen pottoka lehiaketa antolatu zuten. 30 abeltzainek 81 zaldi ekarri zituzten, Euskal Lurralde guztiak ordezkatu zituztenak. Probintzien arteko lehiaketetan sailkatuta, zaldirik onenak aurkeztu zituzten igandeko lehian. Basarrietan betidanik hasitako zaldiak dira. Lehiaketaren antolatzaileak Epofe eta Euskal Abereak elkarteak izan dira. Horrez gain, lankide izan dituzte Arabako Foru Aldundia, Eusko Jaurlaritza eta Gasteizko Udala. Araba aukeratu zuten pottoka arraza sustatzeko. Pottokak desagertzeko arriskuan baitauden lurralde horretan. Gasteizen egin da, momentu honetan Gasteiz Alaba gozua dago situazio kritiko batian, pottoka oso gutxi dago, Araban, ganaduzale oso gutxi dago, pottokazale gutxi dago Araban, eta gure asmoa zen pixka bat ezaugarri ematea pottoka eta animatzea bertoko jendia hasten dan pixka bate pottoka gazten eta pottoka aurre ateatzen. Epofe pottokaz lehen federazioa da, eta Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabako elkarteak biltzen ditu. Duela 3 urte eratu zen, eta aipatu elkarteen artean, irizpideak bateratzen saiatzen da, pottoka berreskuratzeko aleginak are eraginkorragoak izan daitezen. Lan bateratu horren politikaren barruan, Epofe elkartea eta Ipar Euskal Herriko abeltzainak lehiaketaz baliatu ziren akordio bat izenpetzeko. Eta laster, horren fruituak ikustea espero dute. Euskal Herriko lehiaketan baitare aprobetxatuko dugu egiteko akordio bat sinatzeko iparraldekin, arrazan selezio eta kriterio berdintzuktan lan egiteko hegoaldeek eta iparraldeek. Oain arte, hegoaldek eta iparraldek pottokakin lan egin dugu, baino bakoitzak pixka bat beren biretatik beren bire jorratuz, eta asmoa da elkarlanian hasteko eta gaur aprobetxatuko dugu akordio hori sinatzeko. Izenpetu berri duten hitzarmenari esker, kudeaketa bateratu eta are eraginkorragoak izatea lortuko dute. Horrela gure ondarearen eta gure kulturaren zati den aberearen berreskurapena bermatu ahal izango dute. Pottokak beste hainbat gauza bezala, euskal kulturaren, baserrien eta landa ingurunearen zati dira. Administrazioek, foru aldundiek eta gobernuak alden gehiena egin behar dute bertoko arrazak galez daitezen eta landa ingurunearen zati izaten jarrai dezaten. Etekinak ere atera behartzaizkie, eta horrez gain, kulturaldetik duten garrantzia eman behar dugu ezagutzera. Nire ustez, hori da lehiaketa honen xede nagusia. Horregatik antolatu dugu Gasteizen. Euskal Herriko lehenengo txapelketa antolatu izana berez garaitentzat jo behar dugu. Zinez handia da bertoko arrazen balioa. Beraz, zaindu egin behar dira. Jakina, erabilera praktikorik izan ezkero, errazagoa izango da bertoko arrazei eustea. Epofe elkarteak dagoeneko lanaren bigarren zatiari heldu dio. Pottokei erabilera praktiko bat eman die eta. Orain arte, Epofen erronka zan lortzia ganadu kopurua handitzia eta hobetzia. Kopuru hori hobetzia. Baino ikusten dugu beharra badaola gaitasuna emateko animalio dei, eta gaitasun proba hauek dira jendeak ikusteko lanerako gai diala, balio dutela, eta pixka bat ganaduzaliak prestatzen juteko eta animatzen juteko lan horiek egiteko umeentzako prestatzen hasteko pottoka hauek. Lehiaketak 2 modalitate izan zituen. Sailkapen morfologikoa batetik eta gaitasun sailkapena bestetik. Lehena aski ezaguna da lehiaketa guztietan. Bigarrena berriz bereziagoa da. Pottokek oso ezaugarri onak baitituzte aur zaldiketarako. Eta horiesek bultzatzea du helburu. Egea adin ezberdinetakoei gauza ezberdinak eskatzen, baina eskuk hankak eskatzia,
sokatik ibiltzia lasai, remolkea sartu ertenitia, baina nahi deuna da zaldia gaudana normalia guztiak initia, lasai itia. Hori da gehien balorako una, ez hanka helduta derrigortuta olagoik ez. Esku eskau eskeo eman dezala beak, inungo protesta gabe, autila jartzakoan ez da ella protestau. Azkenean da, lasai ikustia zaldia. Nahiko ondo lehena da, gaitasun probakiteiana. Eta bueno, ondo hemen baloratzen nahi gana da zaldia lasai ikustia eta nausiakin daukan konfialtza maila hori. Goizean zehar jendeak Pottoka arrazako zaldirik ederrenak begietxial izan zituen. Oro har, Euskal Herriko zaldirik onenak ekarri dituzte. Zaldiak bikainak dira eta ez dago zertaz harritu. Lurraldez lurraldeko lehiaketak irabazi dituztenak dira eta. Onenen artean onenak dira, beraz. Tamalez, aldeak antzeman ditugu lurralde batetik bestera. Arabako lurraldeak esaterako, lehiaketaren anfitrioia izanik, areago sustatu beharko lituzke Pottoka arrazako zaldiak. Bere parte hartzea eskasa izan baita. Bestalde Gipuzkoak eta Bizkaiak zaldi ederrak aurkeztu dituzte. Hori begien biztan dago, ekarri dituzten zaldiak apartak dirata. Urtebeteko behorren sailkapen morfologikoan, batez ere 9. nabarmendu da. Oro har, gorpuzkera bikaina du. Apaz txikiak, buruaren profila nahiko zuzena baina bikaina, ipurgain ertaina, isatsa hasten den aldea alegia, aplomoak ere bere tokian, oro har oso taxuera ona du, eta ziur aski, 2 urte barru ere behor bikaina izaten jarraituko du. Abereak taldekatzen gogor lan egindako urteak atzean utzita. Orain eskakizunak eta hautapen irizpideak zorrozteko unea heldu da. Bueno, Pottokoi semental izanen da, garaino izanen da, eta hortarako behar dugu zierrik zaila izan lehiaketa hortan. Eta horrek dena baitu, buru erra, zangoa ongi, gibireko ongi, gaineko ere, eta hileak alde batetik bakarrik, eta, bueno, Pottoka mailan oso erra da. 3 urtea ira lanean, Narzisoekin, eta hemen zaila zer lehibizik, zeren Bizkaia alde batetik, Gipuzkoa bestaldetik, Álava bestaldetik, Nafarroa bestaldetik, eta Iparralde bestaldetik. Orduan, 3 urte aizeia lanean, hemen etorri gira, hemengoak karate etorri die, mintzatu gira, diferentzia handia da kaparen gainean, beltzak hemen, hemen pio ez dute nahi, guk pio baduguan, orduan badugu atxeman, liburu bat egiteko bakarrik. Aigira oso lanean eta egun akordo bat eginen du presidenteekin, hortan sartzeko eta hortan bukatzeko. Nik beti, txikitikitan beti Pottokekin ibili naiz, eta ni naiz ganadero, ez dut, bai ditu Pottokak etxean, maiterokoz, eta uste dut herrikoa, herriko zaldia dela, zaldi txikia, eskola herriko zaldi txikia, eta guk behar du defendentu ongi. Beti izan dut gogoko zaldien mundua, batez ere bertoko zaldiena. Gurasoengandik jaso dut zaletasuna. Bizkaian zaldiazlerik zaharrenetako bat naiz. Pottoka arrazako zaldiak zaldi gogorrak eta hotzanak dira, baina jendeak aspaldian utzi zion Pottokak erabiltzeari. Gauza jakina zen hiltzen zituztela, beraz Pottokak hasteari ekin nion. 30 bat zaldi ditut, baina enaiz hortik bizi. Pottoka arraza berreskuratzeko orain arte hartu diren neurriak eta oraindik ere hartzen direnak. Nekez izango lirateke eragingarriak abeltzainek zeregin horretan jartzen duten kemenagatik izango ez balitz. Eta ilusio edo kemen horren adibide ezin hobea dugu, Gasteizen egindako lehiaketa. Lehen ere esan dugun bezala, Euskal Lurralde guztietako 80 abeltzain baino gehiago bildu zituen lehiaketa.